Etortzen ginen Zintronikotikan hartu genuen trena eta orduan gero iristerakoan honea gertatu zen istripua. Martxoaren 31 zen, biharko egunez 17 urte. Aste santua bukatzear, Bartzelonatik zetorren trena. Oso iruna dena jarri zen eta justo ja konturatu nintzenean ja kanpoan ginen, lurrean ginen. 18 lagun hil ziren eta 100 inguru zauritu. Toki berean loreak daude gaur. 18 biktimetatik 10 gipuzkoarrak ziren eta gaurko omenaldian bertako diputatu nagusia ere izan da. Gipuzkoarron izenean hemen hil ziren Gipuzkoarron senide eta Gipuzkoarroren izenean eskerrona erakusteko Uharte Arakileko bai agintari eta herritarrei ere. Istripuaren egunean eman zuten laguntzagatik, trenean zihoazenek ere hori gogoratzen dute batez ere. Lagundu ziguten, gogoratzen naiz etxe batetara sartu ginela, telefonoz deitzea, mantekin eta jendeari laguntzen. Aunque es un poco tarde, ya es hora de hacerles como un reconocimiento de lo bien que se portaron. Gaurko egunez urtero bueltatzen dira Uharte Arakilera, meza batekin gogoratu dituzte biktimak. Zaila egiten zaie batzuei bueltatzea, baina urtero ere herriko bizilagunei emandako laguntza eskertzeko nahia sentitzen dute.